Egunez, Marinette naiz. Bizimodu normala duen neska arrunt bat. Baina bada jendeari eskutatzen diodan zerbait. Sekretu bat daukat. Egitura, zure garra, maitasunaren indarra. Egitura, beti adi, ez doen aurkako gertari. Miragarri. Burbuila gile. Cesar Andrea. Marinette, deitu Marlena. Ea gustatzen zaizun nire kolombo ilaskoa. Gorde Trish! Alia, inork ezin du Trish ikusi sekretua da. Benetan? Eta zergatik da sekretua, Ladybug? Ladybug? Zergatik deitu didazu Ladybug? Naiz Ladybug, Marinette naiz, neska normal bat, besterik ez? Marinette, denok dakigu Ladybug zarela. Esan eta esan aritu zara, bla, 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 zuen hartasuna eskutuan gorde, bla, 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 bestela ezin dizuet miragarria eman. Ni Ladybug bea izango nintzen, zaindari lotxagarria, erabat lotxagarria. Alia, zergatik dago Chloe zure etxean? Etorri zara, itzaloptero. Estimatzen dizut, Ladybuggen nortasuna erakutsi izana, Alia. Zuri esker, miragarrien kutxa nirea da. Alia, hau ezinezkoa da. Tiki, tantoak jantzi! Tiki? Ez genuen Aliarekin fidatu behar. Begiratu alde honari, milady. Bukatu dira sekretuak eta eskon gaitezke. Hau, amez gaiztoa da. Honekin amaitzeko eman zure miragarriak eta kitxo. Aliarekin utzi nauzu eta horra. Tiki, enion Aliari azeriaren miragarria utzi behar. Zertaz ari zara, Marinette. Amez gaizto izugarria izan dut. Aliak dena kontatu dio jendeari eta izalopterok zeukan miragarrien kutxa. Ametxarra izan da. Hori elitzateke gertatuko, Alia lagun zintzoa da. Alia bai, baina bereko amia Trish biurrekerian hasten da halduen bakoitzean. Nesaintzirako monstruaren ilusioa polita izan zen, ez da? Amez gaizto profetikoa izan da. Ezin diot miragarririk utzi Aliari. Itxaron! Marinette, bazkan ordua da, eta... Pijama jantzita, badakit baina Aliaren gana joan behar dut gauza baten bila. Non sartu da baina, ene? Nora? Aurkitzen badut, azezartakoa emango diodan. Zamarroa aurkitzen duenaren txat izango da. Bai! Hau da, upizti horrek paretak zeharkatzen ote ditu. Denek dakite? Kontatu diezu? Galdu egin dut eta beharko. Pentsa norbaitekin topo egiten badu edo iesi badoa. Galdu egin duzu? Zer ba, denok galtzen ditugu gauzak, ezta? Herri eta egin beharrean lagundu. Geratu bazkaltzen, Marinette, ea gustatzen zaizun nire kolombo ilaskoa. Utzi bilaketa lanak, Marinette kanibal aurkitu du. Sendatu zaizkio hankaek. Bihar zohora bueltan, txiki. Irten naiteke orain? Kakatiak, kapi beldurtu eginda armi armarekin, zu bezala baget. Zen naiz beldurtu. Anibal zulora eroriote den ikusteko sartu naiz komunean. Zergatik duzu pijama jantzita? Look polita, Marinette, eta zerbaitengatik etorri zara? Ez lasai, ez zergatik ez. Tarantula aurkitu duzuela ikusi dut ja. Eskerrak ez duzun beste gauza bat galdu. Badakit zeri buruz ari zaren. Nire gauza bat uzten didatenean ez dut galtzen. Ederra esan du. Zeu galdu duzu, Anibal. Zatoz pixka batean. Barkatu, Nino. Hau gure kontua da. Baietz, benetakoa ematen zuen. Amez gaiztoa izan da, Marinette. Denek zekiten. Zera naizela, badakizu. Lasai, dena ondo dago. Ederki, itzalopterok badaki miragarrien jabe batzuk nor diren. Badaki Rena Rose izan zarela. Eta miragarria utzi dizudala jakiten badu, lapurtu egin nahiko dizu. Ez du jakingo ez itzalopterok ez inork. Ganuarrek ere ez. Inork ez du jakingo. Eta nire lagun honenak eman didan poltsa honi esker, Trish beti soinean daramat ezkutuan. Trish, biurrik
Keriarik ez gero, bazkal orduan bapatean azaldu edo horrelakoa. Azeria bezain isil eta maltzur. Esan dizut dena ondo dagoela. Alferrik eskatu naiz, egia. Fidatu nitaz eta zeure buruaz. Ondo egin duzu miragarria eman. Ene. Haizue, zergatik ez du inork hartzen? Nora joan zarete denok, txantxetan ala. Kaixo? Rena Rouge, itzaloptero naiz. Marinet! Alia! Marinete! Alia, kontuz! Nino, benetan, burbuilagile bihurtu zara berriz nire gelan sartzen utzi ez dizudalako? Naiz Nino. Burbuilagile naiz. Nino zure familiarekin dago, denak preso. Aizu, kendu akailetxo horien nire paretik! Lasai, belardok eta bibote jaunak salbatuko gaituzte. Zure bihotzeko jendea berriz ikusi nahi baduzu, nire esana egin beharko duzu. Zer nahi duzu itzaloptero? Zuk Ladybug traditzea. Hau amez gaiztua baino kerragoa da, Tiki, ezin naiz aldatu, denek ikusiko naute. Aliak zerbait asmatuko du horregatik utzi diozu miragarria. Gaizkile hori sentimostro bat dela abisatu behar diot, eta ez kataklismatzeko esan behar dio Rena Rouge Katnuarri, bestela sentimostroa bere honetik irten eta burbuilak lehertu gadizkigu. Nirekin eta nire sentimonstruarekin bakarrik komunikatu ahal izango zara. Zergatik ez du erantzuten? Oh, ez ba... Fidatu aliarekin sekula ez dizun kale egin. Egia, gainera lastera salduko da Katnuar. Duela 5 minutu agertu dira burbullo hoiek eta oraindik ez da superheroien arrastorik ere, ez da, Clara? Gazta hau ez da nahiko autu. Bai, Nadia, eta gaizkilerik ere ez. Izan ere burbuila hauen berdinak sortu zituen behin burbuilagilek. Baina hoietako batean doan Nino Lajif, burbuilagile gitxa akumatuzten mutikoa. Ez urbildu, Clara, ez arriskatu Ladybug eta Katnuar azaldu arte. Nino, Marinette, Bug! Ondo, ea gaztau jarteko moduan dagoen itzultren garrenerako. Bug, erdia kanpora! Entzun arretaz, Ladybug noiz nahi agertuko da. Eta zure familia eta lagunak direnez, Ladybugek laguntzeko eskatu eta seriaren miragarria emango dizu. Baina orduan, burbuilagilea agertuko da eta Ladybug harrapatuko du. Katnuarrek salbatuko du. Ez du jakingo Ladybug harrapatu dutela. Izan ere zure miragarriari esker, Rena Rouge bihurtuko zara eta Ladybugen eta Rena Rougeen ilusio bat sortuko duzu, Katnuar distraitzeko. Katnuarrek burbuilagileari igartzen dionerako beranduegi izango da, eta zure miragarria emango ditazu. Bakarrik orduan, 3 miragarriak dauzkadanean, burbuilagilek zure bihotzeko jendea askatuko du. Ladybug edo Katnuarri abisatzen badiezu, burbuilak espaziora bitaltzeko aginduko diot, superheroiek inoiz ez aurkitzeko moduan. Zure lekuan baningo, edonolako ahaleginak egingo nituzke Ladybug berehala agertzeko. Denbora irabazi behar dut. Aliak libre segitzen du, salbatuko gaitu. Ikusten ongi egin duzu ari miragarria emanda. Mila esker, Tiki. Ladybug, salba gaitzazu! Zertan ari da? Ladybug, salba gaitzazu! Ai, denen biztan aldatu beharko dut eta untxiaren miragarria erabiliz denboran atzera joan. Oh, ez denboran bidaiatzea ez da ona. Baina aldatzen ez panaiz miragarriak erabili ezin eta... Oh, nirea bai. Emaiozu beste norbaiti. Belarritakoek ezin dute burbuila zeharkatu. Katnuar dugu azken esperantza. Ez da gaizkilerik ageri, erne milady. Norbaitek ziria sartu nahi digula uste dut. Zain naukazu. Juhu, Ladybug! Prest, trist, Marinette askatu behar dugu edo gureak egindu. Burbuilagile, komunera joan behar dut. Orainez! Orainez! Benetan larri naiz estresada. Celebre izango da Ladybugek onela aukitzen banau. Baina zerbait egiten saiatzen bazara. Espaziora bidaliko ditut burbuilak!
Ezin dut ezer egin miragarririk gabe, joan beharra daukat. Trish, egin jantzi, liora. Burbuilagile, zertan ari da? Ez dut ikusten! Hogeita mar segundo dauzkazu. 1, 2, 3, Errealitatea. 4, 5... Atxeden hartzera. Baduzu planik? Aha, itzalopterok eta burbuilagilek ez dakita miragarria daramadala. Dena nahi duten bezala doala, sinetxaraziko diet. Ladybugen ilusio bat sortuta? Bai, baina lehen bizikat noarrek ez dit plana ondatu behar. Trish, egin jauzi. Rena, Ladybugekin zaude? Bai, zuri deitzeko eskatu dit plan bat daukagulata. Bikain, zer egingo dut? Bi lagunentzako plana da. Bi lagunentzako plana, bera eta zu, eta ni zer? Bai, hori da. Zauden tokian geratu behar duzu, aginduen zain. Berari entzun nahi diot. Esan jartzeko, mesedez. Zera, ezin dut lanpetuta dago orain eta burbuilagilerekin topo egiten baduzu, etzazu kataklismatu, senti monstro bata. Zer? Banoa, nik, guk abisatuko dizugu. Liura. Bi lagunentzako plana? Bi lagunentzako plan bakarra dago, Ladybug eta biok. Ladybugen miragarriak konponduko du dena. Non da Renarus? Hemen txegoteko. Enaiz ezer egin gabe egongo. Renarus martxan da, tiki. Manekien aliak asmatuko zuela. Oh, Kat-Noir, ez ba. Zer duzu? Kat-Noir Renarusen ilusioarekin kontaktuan jarri, ilusioa desagertu eta Kat-Noirri abisatzen ez badiot. Itzaloptero kaliaren plan asmatuko du. Horra bera, azkar, Ladybug dator. Azkar, Ladybug dator. Ikusten? Bake-bakean. Gogoratu zer gertatuko zaion zure bihotzeko jendeari bestela. Argita garbi dago. Burbuilagile, itxaron Ladybugek Renarusi miragarria eman arte bera harrapatzeko. Kat-Noir! Kat-Noir! Marile, du pentxe? Gera zaite zauden tokian! Hau da, hau, nagoen tokian geratzeko esaten dit jende guztiak. Renarusek Ladybugen ilusio bat sortu du burbuilagileri ziria sartzeko, joaten bazara plana ondatuko duzu. Nola jakin duzu hori dena? Oh, zera, ba, dena oso argi ikusi dudalako hasieratik, aurreko eserlekua daukat. Zer gertatzen da? Burbuilagilek nire ingurukoak harrapatu ditu. Zer gertatzen da? Burbuilagilek nire ingurukoak harrapatu ditu. Baina zu ez? Ez dakit, etorri naizenerako joan da zegoen. Bitxia da, zentzuzkoagoa zen zure familia mehatxatzea zuk nitra ditzeko. Inoiz zenizuke traizio egingo. Superheroia zarela jakin duelako eraso dizu itzalopterok. Tamalez inoiz ezingo dizuta seriaren miragarria eman. Ez da hori plana! Harrapatuko dut, Ladybug? Itxaron pixka bat! Pozik aritu naiz borrokan zure alboan. Lasai. Beste eramaile bat aurkitu miragarri boteretsu berri bat eman eta zure bihotzeko jendea salbatuko dugu. Mil esker, Ladybug. Miragarri boteretsu berri horri ere atzaparra botatzeko irrikaz nago. Goazen bere atzetik! Sentia monstruak ilusio ukitzen badu desagertuko da. Trampari garriko dio, gelditzera noa. Ideia bikaina. Lasai, benetako Ladybugek eta biok salbatuko zaituzteko. Ari gara, Katutxo. Ari gara. Superheroiak zelatatzen burbuilagile? Ez, galekatu horrek kontatuko dit plana! Ladybugek ez dit alde egingo, gaur ez!
Itzaloptero? Benetakoa? Errealitatea. Ez zara betirako eskutatuko, Ladybug. Atxeden hartzera. Dena ez dago galduta. Sentitzen dut. Hau ez da ezerkatu honentzat. Kataklismoa! Zureak egin du, Cat Noir! Bai zera, ez duzue Ladybug garaitu. Ez da Rena Rouge ere. Aurrerantzean inork ez du Rena Rouge egunez ikusiko. Azeriaren miragarria inork ez duela sinetsi behar du Itzaloptero. Maltzurra, bai horixe! Trish, egin jauzi. Marinette, prestatu. Benetako Ladybug agertzeko ordua da. Liora! Zer gertatzen da? Nire ilusio bat daukan burbuila baten ilusioa sortu du aliak, bata bestearen gainean. Inork ezin gaitu kanpotik ikusi. Bikaina! Tiki, tantoak jantzi! Ladybug ez da zure trampan eroriko. Isil dadila! Inorken hau isilar... Eta orain Ladybug harrapatzera. Gutuna! Edalontzi horrekin kontrolatzen du senti monstruoa. Tiki, talki, bateratu! Ager zaitez, Ladybug! Cat Noir eta zu akabo zarete! Amore ematen! Espaziora bidaliko dut zure bihotzeko jendea! 3, 2, 1... Berandu egin! Lagundu, Ladybug! Azkar, burbuilak badoaz! Tik-tak, Ladybug! Zure bi lagunentzako plana martxan jartzeko ordua, milady. Dena batera ezin da. Lehenik senti monstruoa kontrolatzen duen edalontzia bidaia! Ladybug? Ez, Megabug! Burbuila gile, jaitsi burbuilak eta askatu presoak! Zure sanetara! Zerbait ahaztu zaizu, Megabug! Neuk sortu dut! Burbuila gile, zure izatetik askatzen zaitut! Errealitatea. Kalki, so! Kito! Entzi honi mesedez. Nore joan da Itzaloptero? Aize aldaketa nabaritu duela uste dut. Itzalopteroren amaiera izan zitekeen. Aizu, gaur Cat Noirren amaiera zela uste nuen, baina dena kontrolpean zeneukaten. Bete-betean. Gauza bat behar duzue. Bere ala nator. Nagusi zara, Rena Rouge. Ikusten? Norbaitek zerbait uzten didanean ez dut galtzen. Miragarria zuretzat, ez zintudan zalantzan jarri behar.
Atxeden hartzera. Ladybug miragarria! Tantoak erantzi! Ez diet beldurrik, armia. Ladybugek esan dizu inoiz ez dizula seriaren miragarria berriz emango? Aha. Orduan ez dizute lapurtu nahi izango? Akaboa mesgaiztoa! Maltzurra, ez da? Azerikeria! Zu bai superheroia! Zu ere nagusi zara pegapak. Bete-betean! Ladybugak ez du akatsik egiten! Ez etxi. Denok egiten ditugu akatsak. Berak ere egingo du kale egunen batean, eta orduan beteko duzu zure ametsa.